kongresuak azken txanpa eta hirugarren eguna du gaur eta programari jarraiki lurraldetasunaz arituko gara. Eta horretarako 2009an Antxon Lafontek bere doktoregotza hasteko erabili zuen esaldia hartuko dute abia puntu gisa. Nortasunik gabeko lurraldea, lurzorua besterik ez da. Eta abia puntua hori izanik, lurraldea zari garenean, Euskal Herriko zazpi lurralde historiko ez arituko gara gu gaur Eusko Ikaskuntzaren jarduera esparrua hori baita, bere estatutuetan jasotzen den bezala zazpi lurralde horietako erronkei, erantzun orokorrak eta integratzaileak emateko lan egiten du Eusko Ikaskuntzak. Gaiari heltzeko, proiektu baten aurkezpena, Eusko Ikaskuntza lantzen ari den proiektu baten aurkezpena, lurralde oreka herri txikien akademia. Lurralde eta herri txikiak bi kontzeptu horiek goiburu berean. Zergatik, Euskal Herriko gizarte eta lurralde kohesioa erabat harremanduta dagoelako lurralde orekarekin eta hor funtsezkoa da herri txikiek daukaten eginkizuna. Lurralde oreka herri txikien akademia proiektuaren helburua erronka horretan, kohesio erronka horretan laguntzea da. Eta horregatik gaur hemen, izpide izango ditugu adibidez, tokiko merkataritza, ekimen ekonomiko jasangarriak, landa ingurunea eta landa inguruneko ongizatea eta ekimenak, auzolana. Proiektu hau aurrera ematen ari dira, Joseba Bergaretxe eta Jon Muñoa, eskenatokira igotzeko eskatu behar dizuet, eta hitza Joseba Bergaretxiri emango diot. Egunon, bikote, eta ongi etorri. Kaixo, egunon guztioi eta eskerrik asko Eusko Ikaskuntzaren 19. kongresuko 3. egun honetara etorri izanagatik. Gure buruari kongresu honetan ezkein nion erronka makala jarri, jendartearen eta lurraldearen kohesioa bilatze genuen, eta horretarako oinarri amankomun horien ibili gara azkeneko 3 egunetan. Lehenengo mugarria arlat sozioekonomikoa izan zen, hor ibili ginen aberastasuna nola sortu genezaken herri bezala, eta gero aberastasun hori alik eta modu justuenean nola banatu eztabaidatzen. Atzoko mugarrian bigarren egunean, jendartea landu genuen egunean gauza edo ikuspuntu zentratuagoekin ibili ginen, hitz egin den kulturari buruz, hitz egin genuen gizarte berrikuntzari buruz, hezkuntzari buruz, nortasunei buruz, eta gaurkoan, 3. egunean, kongresua izteko lurraldearen gaia hartuko dugu zentraltzat. Bai lurraldea eta bai lurraldetasuna, ez da? Eta lurraldetasuna ulertuta, azken finean, jendarteak inguruan eta bera bizi duen lurralde hori, eremu geografiko hori, daukan atxikipen sentimentu hori zer nolakoa den ikusteko eta hori lantzeko antolatu dugu gaurko eguna. Eta programen ikusiko zenuten ez, hainbat fokotatik landuko dugu lurraldetasunaren gaia. Printzipioz, a priori, ezberdina direnak, baina saiatuko gara harimutur kate bat osatu eta lurraldetasunari buruzko diskurso amankomun bat osatzen. Guri dagokigune atalean lurralde kohesioari buruz hitz egingo dugu, eta lurralde kohesio honi segurazki emango diogu adierarik uhikoena, edo normalean lurralde kohesio hori lotzen dugun elementuekin lortuko dugu, nagusiki lurralde oreka deritzogun kontzeptu egitatik, ez da? Eta lurralde horrekari buruz hitz egiten dugunean, ez da Euskal Herriko kasua bakarren, ezek eta mundu mailako joera bada, hiriek duten garrantzia, hiriak ari direla pixkanak bilakatzen guztiaren zentro, bai izan maila ekonomikoan, maila sozialean atrakzio
fenomeno bat izaten dutela, eta horrek inguruan daukan periferia guztiari, guk landa eremua bezala ezagutzen dugunari, ba bueno, eragina egiten diola, eta nolabait ere, bai biztanleriari dagokionez, eta bai aukerei dagokionez, nolabait ere, hirietan konzentratzen direla aukera guzti horiek. Noski, fenomeno horrek Euskal Herrian ere badauka islada bat, eta horregatik Eusko Ikaskuntzatik horri arreta jarri izan diogu. Eta horretarako, pertinente iruditu zaigu datu batzuek datu batzuk ekartzea, ez dakit, seguraski arazoa dauzkagu PPT-arekin, baina berlin dio. Dakizuen bezala, ikusita zein den Euskal Herriko biztanleriaren banaketa, badauzkagu gure herrian, benetan, biztanleriaren bilakaerari dagokionez, kritikoak diren gune batzuk, izan litezkenak, iparraldeko barnealdetik, Nafarroaren mendebaldeko Bailarak, Erronkari, Zangotzen ingurua, benetan despoblazio arazoa daukatenak eta lurralde horrekaren ikuspuntu horretatik, nolabait ere, badaukatenak alako zentzu kritiko bat. Eta baita ere, beste aldetik, uste dut lankidek atondu dutela, zera, PPT-a, eskerrik asko. Datu genetorri garen ez, eta datuak bizualizatzea errexagoa denez, zenbait datu ekarri ditugu, eta mapaetan argi ikusten da zer nolako, bilakaero zer nolako argazkia daukagun gaur egunean. Iz hartu biztanleriaren dentsitateari daukiona, hartu zartzaroari edo gainzartzeari dauzkion datuak, hartu oinarrizko zerbitzu publikoen gertutasunari inguruko datuak. Guzti horiek eramaten gaituzte alako diagnostiko batera eremu kritiko batzuen inguruan. Eta justu horrexek Eusko Ikaskuntza bideratu du galdera pertinente batzuk egitera, eta da, zeintzuk dira Euskal Herria orekatuagoa, lurraldeari dagokionez orekatuagoa egingo duten elementu batzuk. Eta hau, ez nuke galdera retoriko bezala planteatu nahi, bezik eta zuei botan nahi dizuegu galdera. Atzo ikusiko zenuten, aplikazio Mari Galera erabiltzen zuen iritzia jakiteko, eta gaur ere gonbidapen egin nahi genizueke, hor dagoen QR-a eskaneatu eta galdera hor planteatutako galdera horiei erantzutera. Azken finean, asko dira lurralde bat orekatzeko behar diren elementuak, hor batzu planteatu dizkizuegu, eta eskatzen dizueguna da, alde batetik, elementu hietako bakoitzaren garrantzia azpimarratzeko batetik hamarrerako eskala batean, ikusteko zein den zuen ustez elementu horrek duen garrantzia lurralde orekatzeko, eta bestetik gaur egunean horrek daukan egoera edo zein den baloratzea eskatuko genizuke. Gero, saioaren bukaeran ikusiko ditugu emaitzak. Horrela bada, argi daukagu, badagoela mundu mailako joera bat Euskal Herrian bere implikazioa dituena eta lurralde oreka hori zalantzan jartzen duena, baina gogora ekarrita, Andoni Izabirre irakasleak hemen lehenengo egunean botatako ideia, garrantzitsua iruditzen zitzaigun Eusko Ikaskuntzan guretik eta gurera ekartzea kontzeptu hori. Eta justu horrexegatik alegin bat egin izan dugu, lurralde oreka kontzeptua normalean jorratzen den alorra gurera ekartzeko eta Euskal Herritik nolabaiteko ekarpen egiteko gure balio eta gure ohiko ikuspuntuetatik. Eta horri dagokionez zenbait ñabardura egineko genituzke, guk gure proiektuan egin ditugunak eta azken finean azkeneko bi urteetan jorratzen ari garen gaien abia puntuan egonko
liratekeenak. Eta hor, alde batetik daukaguna da, lurralde orekari dagokionez eskualde batzuk kritikoak direla, baina guk lurraldea erekin batera herri txikien kontzeptua erabiltzen dugu. Azken finean, herri txikian parametro hori askoz ere zabalagoa da, beste hainbat elementu, beste hainbat espazio geografiko barnebiltzen ditu, eta aukera ematen digu, erronka oso ezberdinak izanagatik, Nafarroa edo Iparraldeko herri txiki eta Gipuzko edo Bizkaiako baten artean, erronka haman komunak identifikatu eta hein handi batean proposamen horiek egiteko. Bestetik, beste erronka nagusi bat izango litzateke, lurralde kohesioaz hitz egiten dugunean askotan joera izaten da hirietako herritar batek dauzkan zerbitzu eta azpiegituretara ekiparatu nahi izatea herri txikietako pertsona batenak, ez da? Eta horrek eramaten gaitu nolabait ere ikuspegi jakin batera, hau da, ikuspuntu demandati batera. Hau da, herritarrek eskatu egiten diot administrazio hori zerbitzu eta azpiegitura jakin batzuk eskatzeko. Eta guri, justu, hori buelta eman nahian, zentratu nahi izan dugu gure proiektua, herritar horien esku dauden baliabideetan. Eta horien, azken finean, horien kudeaketarekin eta komunitate horien esku dauden herrimentak landuta, zer nolako aurrera bideak atera ditezkeen lantzean. Horregatik, gure proiektuan, gure lan egiteko moduan nolabait ere izaten da, zenbait puntutan, zenbait lan eremu aztertzea, martxan dituguna ja da, aurreko egunetan aurkeztutako proiektuak normalean kongresu honetan ondorioak aurkezte fasean daude, gure kasuan lanean ari gara eta etorkizunean ere gai hauek jorratzeko asmoa daukagu, beraz, oraindik ere lanean gabiltza, eta horregatik kongresu honetara ideia gako batzuk ekartzera gintua zen. Eta ardatz bezala hartuta daukaguna da, zein diren lurraldean jendartea edo gizartea errotzeko gakoak. Azken finean, sentsazio bat daukagulako, eta da, naiz eta herri erakundeetatik alegin handia egin, bai azpiegitura zerbitzuak eskaintzeko eremu guzti horietan, askotan ez dela hori gakoa izaten jendarte horren errotzea posible izateko landa ingurunean, ezta? Eta horregatik beste elementu batzuk daudela errotze hori posible egiten dutenak. Eta gainera, elementu horiek askotan komunitate horien esku egoten direla. Eta ikuspuntu horretatik, hainbat dira landu ditugun gaiak, izan litezke ekimen sozioekonomikoak eta enplegua, esate baterako asko aipatzen den gaia delako, ezta? Herri txikietan eta batez ere landa ingurunean estrategikoa dela lanpostuak edukitzea, ez dela bideragarri askotan herri txiki batean bizi eta hirira joatea lan egitera, eta hor gure proiektuan harremanetan egon geran hainbat ekintzaileen esperientzia ikusita, ikusi dugu nola kasu askotan herri txiki batean bizitzeko autuaren ondoren esperientzia asko daudela hainbat proiektu martxan jarri eta norberaren bizibidea herri txikietan egiteko baliabideak lortu dituztenenak, ezta? Beste bat izango litzateke eta azkeneko urte honetan garrantzia asko ematen ari garena merkataritzarena da. Merkataritza ere bada oinarrizko zerbitzu bat eta ikusi dugu betiko herriko denda horiek desagertze bidean egon badaudela, iste prozesuak ere ugariak dira, baina aldi berean baita ere hauteman ditugu hibridazio prozesuen bidez, hau da hainbat zerbitzu konzentratzearekin etorkizun hori bermatu izan dutela
hainbat kasutan. Eta bueno, esperientzia on desente bildu ditugu eta bueno, merkataritza ere izan daiteke errotzea errezteko palanka hoietako bat. Bestetik daukagu zainketen kontua. Eta zainketen kontu honekin egia esan orain asteragoa zen fasean landuko ditugu, baina egia da bueno, ikusi dugu aurreko datu hoietan badagoela orokorrean gizarte zaharrago bat dela herri txikietakoa, lande ingurunetakoa, eta askotan familia egituren esku gelditzen direla zaintza hoiek hirietan baino gehiago, ezta. Eta transizio demografikoari so eginda, ba hor nolabaiteko erronka batzuk sortzen direla eta komunitateak erantzun beharreko ba elementu batzuk badauzkagula, ezta. Bestetik daukagu errelatuarena eta landatasun berriarena. Lehenengo egunean Hilari Kotamek esaten zegoen, ez, ze garrantzitsua den errelatuak edukitzearena, ez da. Eta erri txikien kasuan funtsezko kontzeptua da norberaren arrotasunarena, norberaren balioa azpimarratzea eta balioan jartzearena, eta horrere, bueno, egin batean fokua jarrita gaude. Eta azkenik guztiaren arlatz bezala eta ulertuta jendarte hori lurraldean errotzeko, norberaren herrian errotzeko elementurik garrantzitsuan bezala, balioak eta komunitatea dauzkagu, ezta. Esan dugu askotan, zerbitzu eta azpigituretatik haratago badagoela bueno, bestelako gihar komunitario baten beharra, ezta. Eta bereziki gai honetan egon gara zentratuta eta hemendik abiatu ditugu gainera ikerketa eta planteamendu asko. Eta horretarako hitza emanaiko nioke proiektu honen zuzendari zientifikoetako bati, Jon Nuñoari, ba berak jarraipena eman diezaion bai komunitate hoien errotzeari, horko gakoak identifikatzeari eta bueno, balio eta komunitate hori ba, bueno, sakonago aztertzeari. Bueno, egunon guztioi, eskerrik asko, ikaskuntzako ordezkari guztioi, lagunoi, eta bereziki baita ere, bueno, ba, gaur hemen zati hontan izpide dugun lurralde orekaren gai honetan, ba, azken urte desentetan, Eusko Ikaskuntzan maila ezberdinetan eta erpin ezberdinetatik ba, lanean aritu diren guztiei. Bueno, ni ez nator guztien ordezkari moduan, baina bai, ba, egindako lan guztiaren ondorio moduan, bai, ez da. Bueno, nik gogoeta batzuk planteatu nahiko nituzke Herri Txikien Akademiaren proiektuaren kontzeptura iritsi aurretik. Gogoeta hauek maila ezberdinetakoak dira eta nahiko desordenatuak ere bai ziurrenik, ez natorrelako tesi zentral batekin. Baina bai hainbat konbentzimentu, uste, ideia, eta galderarekin, eta horiek partekatu nahiko nituzke zuekin. Azteko eta behin, herri txikien eta lurralde orekaren gai hau, kongresu honetan ere, kokatu da lurraldetasunaren arloan, ezta? Eta, bueno, zorioneko gu, nahiz eta lurraldetasunaren periferian eta goizeko bederatzietan kongresuaren azken egunean kokatu, zorionekoa tarte hau daukagulako. Baina lurraldetasunari lotuta egin genezake edota kongresuan zehar egon diren arlo guztiei lotuta hitz egin genezake herri txikiez eta herri txikietan ba, izpide ditugun erronka, gako, balio eta ideia nagusiez. Baina lurraldetasunetik hasita, lehenik eta behin bai planteatu nahiko nuke galdera bat, eta da nik askotan egin diodana nire buruari eta ziurrenik ba, herri txikietakoak garenok, ni Gipuzkoako Goierriko zeraingoa naiz, eta herri txikietakoak garenok ba, askotan egin dioguna gure buruari, ez da? Eta da, non hasten da niretzat mundua? Eta hau ez da galdera utxal bat,
askotan entzun izan dugulako, bereziki herri txikietakook, ba, jo, ze urruti dagoen hori, ezta? Eta hor bat nonbait kokatzen da. Ez da irean kokatzen, ez dago laborategi batean edo ez dago espazio neutral batean. Espazio fisiko, mental, iruditeriko batean kokatzen da. Eta hortik bere epizentrotik ikusten du eta irudikatzen du mundua, ezta? Eta hortaz epizentroen galdera hau, ez da epizentroen gai hau edo kontzeptua ez da periferikoa, hain justu epizentrikoa da, ezta? Eta herri txikien gaia zerikusi handia dauka, honekin, nondik kokatzen dugu eta nondik ikusten dugu gure lurraldea eta nondik begiratzen diogu gure herriari, nondik begiratzen diogu kasu honetan Euskal Herriari, nondik begiratzen diogu ekonomiari, nondik begiratzen diogu gizarteari, etorkizunari eta bar. Eta lurralde orekara itzuliz, baziurrenik, eta nik ulertzen dudan moduan behintzat, lurralde oreka defini daiteke epizentro ezberdinak badaudela jabetzetik. Jabe eta horren ba, kontu hartzetik eta hori ulertzetik, eta horren arabera irudikatzetik baitare, garapena, etorkizuna, lankidetza, proiektuak, irudikatzen den etorkizun guztia hortik irudikatzea. Orduan, lurraldetik abiatuta, nik hortik abiatu nahiko nuke, ez da? Bakoitzan nundik ikusten duen mundua, non hasten den bakoitzaren mundua. Bigarren gogoeta moduan edo ideia moduan, gaurko jardunaldiaren sarrerako testuan edo definitzen da lurraldea. Lurraldetasuna beraz, lurraldearekiko atxikimendu gisa ulertzen dugu, sentimentu bat, nonbizipenak, emozioak eta harremanak, familia arteko harremanak, bizilagunen artekoak, harreman sozialak, ekonomikoak, kulturalak batzen diren. Beraz, lurraldearen definizio honetan, Eusko Ikaskuntzak eta Kongresu honetarako egiten duen aproximazio honetan, badago ikuspegi bat. Ez dago lurraldearen edozein ikuspegi, baizik eta ikuspegi konkretu badago, eta ikuspegi hortan bete-betean txertatzen da, eta ikuspegi horrekin bete-betean bat egiten du, herri txikien gainean lantzen eta gogoetatzen joan garen ibilbideak. Eta ikuspegi horretatik abiatuta, guk herri txikiaren kontzeptua lurralde orekari lotuta aukeratu dugu. Eta ez dugu hori kasualitatez aukeratu. Aukera genezakeen landa garapena, edo aukera genezakeen lehen sektorea, edo aukera genezakeen beste kontzeptu batzuk, eta guk aukeratu duguna herri txikiena izan da. Ulertzen dugulako herri txikieak esaten ari garenean bereziki ari garela komunitate zizketan. Eta ez garela besterik gabe paisajea zizketan ari, edo ez garela jarduera ekonomikoa zizketan ari, edo ez garela despopulazioaz edo populazioaz edo demografia zizketan ari. Nagusiki komunitatez ari gara izketan herri deitzen diogunean, eta kasu honetan herri txiki deitzen diogunean. Baina hor sortzen zaizkigu, hainbat eta hainbat tentsio, nahasmen, erronka kontzeptuen artean ere, ez da? Adibidez, lehenengo hau izan daiteke, herri txiki edo landa garapena. Eta, noski, paradigmak, eta eskolak, eta tradizioak, eta akademiak, ibilbide bibliografiko ezberdinak planteatzen dizkigu landa garapenerako, herri politikek ere bai. Ez da? Orduan, herri txiki edo landa garapen, zergati bat, zergati bestea, hor badago, bueno, osnarketarako eta lanketarako ibilbide luze baterako aukera. Baita ere, aspektu kulturalak sartzen zaizkigu, eta askotan kontrajarrian jartzen dira landa eremuko kultura eta kultura urbanoa, edo kultura rurala eta kultura urbanoa. Eta, noski, non daude mugak, ez da? Eta muga horiek ziurrenik eroz eta lausoagoak dira, hibridoagoak dira, eta bar, ez da? Bestetik sartzen zaigu baita ere, herri txiki ez hizketan ari garenean, bertakoak eta kanpokoak dialektika, ez da? Herri txiki askotan eta lurralde bakoitzaren eta ingurune bakoitzaren arabera Euskal Herrian ezberdina da, baina askotan despopulazioa gertatu da, beste batzuetan berpopulazioa gertatu da, kanpotik joandako bizitzera joandako jendeari esker, beste batzuetan harreman fluxuak guztiz ezberdinak dira, bat herri hortakoa sentitzen da, naiz eta hiriburuan bizi astean zehar, baina asteburuan eta udan herri horretan bizi da, lako kasuan Nafarroan eta Araban bereziki osoikoak dira, eta abar, ez da, eta horrek sortzen duen guztia. Bestetik dago,
bizi kalitatea eta ingurunearekiko harremanaren kontzeptua baita ere. Ondo bizitzeko edo bizi kalitatea zerekin erlazionatzen dugu edo zerekin irudikatzen dugu. Landa eremu zoragarri bukoliko batean, etxe zoragarri batean, lorategi zoragarri batekin eta baratze hobearekin, antxe bizitzearekin, hori da daukagun iruditaria, hori da bizi kalitatea, ingurunearekin daukagun harremana, zer nolakoa da, eta bueno, beti jartzen ditugun adibideak, ezta? Lorategia oso polita, dena itxita, baina aldamenean badaude abereak eta haien ximaurrek molestatzen digut, ezta? Eta horre ere sortzen dira bizi kalitatearen kontzeptuari buruzko gatazkak, ez? Bestetik dago, Josuak ere aipatu du, ezta? Jarduera ekonomikoa edo bizitokia izatearen arteko, baita ere, bueno, batzuetan dikotomikoa ere badena. Esperientziak eta urte hauetako ibilbideak erakusten du, sustraitzeari edo errotzeari buruz ari balima gara, jarduera ekonomikoa eta bizitokia uztartzen direnean, errotzeko edo errotze sendoa gertatzeko aukerak handiagoak direla, biztakoa edo logikoa denez, ezta? Baserriaren kontzeptura limagoaz, baserria definizioz da, bizitokia eta lantegia, ezta? Orduan, errotzearen faktoreetan hori ere gako garrantzitsua da, bizitzeko tokia bakarri da edo bizitzeko eta lan egiteko tokia da, eta beraz bizitza garapenerako gune nagusi eta ia bakarra den, ezta? Eta berriro bueltatuz komunitatera individualismoa eta komunitate bizitza, neurri handi batean uste dut transversalki kongresu honetan ere hasieratik amaierara hor dagoen gaia dela, eta honek bere biziko afekzioa du, eta hau da erdiguneko gaia ziurrenik herri txikietaz ari garenean. Herri txikiak ikuspegi, herri esanik, ikuspegi komunitariotik begiratzen balima diogu, eta komunitateaz ari balima gara, komunitatea izateko balio komunitarioak ezinbestekoak dira, eta galdera da, ea balio individualistetatik herriek ze zentzu eduki dezaketen, edo herri txikiek ze zentzu eduki dezaketen etorkizunean. Ez da galdera bakarra, baina nire ustez galdera nagusia hori da. Sakoneko aldaketa asko gertatzen ari dielako, eta oso-oso sakonekoak, lehen Josebak aipatu du Andone Izagirre, eta Andone Izagirrek ere hemen irekieran, sarreran jarri zituen hainbat puntu, eta puntu horietan, bueno, apuntatzen ziren, ez da, horri buruzkoak. Pertsonen bizimodu aldaketak, dira horietako batzuk, gutako bakoitzaren egunerokoan ez bakarrik epizentroan undagoen, eta gure mugimenduak zeintzu diren, baizik eta gure bizimodua, nondik norakoa den, ze denbora gutxian zenbat aldatu den. Beste aldaketa nagusiak eta jada aipatu dienak, pertsonen eta gizarteen balio aldaketak, eta balio aldakete horien ondorioak, horiek ondo ulertzea, horien sakontasunaz jabetzea. Eta gero baita ere, herri txikietako aldaketa propioak direnak, ez da? Bai espazio fisikoaren aldaketak, etxe bizitzak egin direlako, baserriak ustu direlako, edota egin direlako ez dakiz zer nolako eraldaketak, obrak eta barrak, edo azpiegiturak, aldaketa demografikoak, nola ez, aldaketa kulturalak, eta bar, eta bar. Horan, pixka bat, testu inguruan eta aldaketan problematizatuz, kontzeptu eta gai nagusiak eta gakoak izan daitezkenak horiek apuntatuko nituzke, eta galdera nagusi gisa esan dako hori, ez da? Zein zentzu dute gaur, eta izango dute etorkizunean herri txikiek. Galdera horri, nola erantzuten diogun, marraztuko ditugu bide ezberdinak, edo irudikatuko ditugu bide ezberdinak. Guk planteatzen duguna da, galdera horren erantzun, zentzudun posible bakarra, dela herri txikiek etorkizunik izango badute zentzu batekin, hori nola edo ala garapen komunitario eta komunitate ikuspegi batekin izan behar dela. Bestela, modu arrazional batean begiratuta ere, ez daukala leku handirik, ez da? Bueno, lehen esan dut tesi zentrali gabe natorrela, baina tesi hau, bera oso ez da bai dagarria izan daitek, ez da? Bueno, baina bai ikuspegi hortatik lantzen aritu gara, eta bestea beste, ikuspegi horretatik aritzearen
faktoreetako bat edo arrazoietako bat da, ikusi dugula urte hauetako lanetan, hausnarketetan, ikerketetan, paradigma aldaketa baten beharra egon daitekeela landa garapenari eta herri txikien etorkizunari eta garapenari begiratzen diogunean. Eta zergatik diogu hau? Nagusiki, azken hamarkadetan eta Euskal Herrira begiratzen baldin badugu, eta, noski, ezberdintasun administratibo politiko eta herri politiken, eta bestelako ezberdintasunez harago, bai, joera nagusi bat egon delako, Europako bideetatik jarraituz, batez ere, zentratzeko azpiegituretan, zerbitzuetan eta jarduera ekonomikoan. Eta hau ez da, gauza txiki bat. Azpiegituretaz ari garenean, etxeetaz ari gara, errepideetaz ari gara, kulturetxeez, elektrifikazioaz eta barretaz ari gara, ezta. Edo zerbitzuaz ari garenean, ari gara eskolez, eskola txikiak, medikuak, dendak aipatu dira, eta abarreta bar. Eta horrekin batera, jarduera ekonomikoa sustatzeaz, lehen sektoreak badituen erronka, zailtasun guztiekin lehen sektoreko jarduerak, baina baita ere zerbitzuei lotutako bestelako jarduerak, turismoa eta abarrekin, ezta. Eta kontua, zer da? Kontua da, ziurrenik hau egin izan ez balitz, momentu honetan, bat, ni ez nintzatekela hemen honetaz hizketan arituko, baina hori ez da importantea, eta bi eta importanteena, momentu honetan, herri txikien eta landa eremuaren egoera askoz okerragoa izango zitekeela aspektu guztietatik begiratuta. Hau, ezinbestekoa zen, eta sekulako meritua dauka, eta sekulako ekarpena egindu. Baina egungo eraldaketen momentu honetan, eta ikusita eraldaketa horien sakontasuna zer nolakoa den, ziurrenik hau bera ez da nahikoa. Edo bestela formulatuta. Nagusiki landa garapeneko politikak eta herri txikiei begira egin direnak, bideratu dira alde materiala esan dezakeguna edo alde tangiblea egitera. Eta gaur egun ere ez da herri txikirik edo auzorik, kulturretxe berria, frontoi berria edo igerilekua eskatuko ez dizunik. Mundu guztiak hau eskatzen duelako ez da. Edo nola ez, zerbitzuak eta hauetenak beharrezkoa dira. Besteri da galdetu beharko genukela, noski, pilotaleku bat herri guztie behar dute, baina bestelako azpiegitura batzuk herri guztie behar dituzten edo ez. Baina hori beste ez dabei da bada. Baina nagusiki azpiegitura zerbitzu eta jarduera ekonomikoa sustatzera bideratuta egonda. Eta hori da paradigma bat. Eta paradigma importantea da. Baina gaur egungo eraldaketa garaietara etorriz, eta aurrez problematizatzen saiatu naizen kontzeptu horiek guztiak hartuz, individualismoa eta balio komunitarioak, edota bizitokia edo lantokia, edota kultura urbanoa, rurala, eta bar, horiek guztiak hartuta, geisakoneko aldaketa, balio aldaketak eta ea paradigma hau nahikoa dugun edo ez dugun. Eta gure erantzuna da, intuiziotik asko daukana, baina arrazoiz ere uste puntu batean baietz, ez dela nahikoa. Behar dugula paradigma berri bat, eta paradigma berri hortan bereziki azpimarra jarri behar dela alde inmaterialean. Eta alde inmaterial hori, nagusiki dela, hain justu beste paradigma honek funtzionatzeko oinarrian dagoen hori. Alegia. Kulturretxe batek, herri batean, zentzua dauka, kulturretxe hortan jarduera egoteko komunitate edo herri bizi badagoen bitartean. Bestela ez dauka. Edota, bestelako jarduera sustatzeko, herri txikietakoa sustatzekoek daukate bere zentzua, hor komunitate bat, herri bizi bat, jendarte bizi bat, talde bizi badagoen bitartean. Bestela azpiegitura horiek guztiek ez dute ezertarako balio, ez da. Eta, sentsazioa da, ehun komunitarioa eraldatzen eta neurri handi batean ahultzen ari dela herri txikietan ere, eta horregin ditugu bereziki Gipuzkoan, gure kasuan eta Eusko Ikaskuntzatik ikerketa batzuk, eta agertzen da hori, ehun komunitarioa handiagoa da zona urbanoetan baino ahultzen ari da. Eta hori, errealitate bada. Eta beraz, gure planteamentua da, alde materiala bezain, importantea dela inmateriala, eta bizi garen garaiek eskatzen dutela alde inmaterialean apustua egitea eta hortik bide berriak esploratzea.
Komunitate ikuspegi hortatik edo hori lantzeko, gure ustez, badaukagu oinarri sendo bat, tradizio oso luzekoa, eta da auzolaneko kultura. Auzolaneko kultura, eta honek ere kongresu oso baterako eta askotarako ematen du, guk auzolaneko kultura esaten dugu beti, ez dugu auzolanaz hitz egiten. Zergatik, auzolaneko kultura kosmobizio bat delako, balio, multzo eta kultura oso bat delako. Eta gero auzolanaren praktika konkretuak, elkarlan mota ezberdinetakoak edo lan komunitario ezberdinetan motakoak hori antolakuntza mota bada. Baina antolakuntza mota unean uneko garaietara egokitu daiteke. Baina oinarrian dagoen kosmobizioak pertsonaren ikuspegi badauka, komunitatearen ikuspegi badauka, arduraren ikuspegi badauka, besteari zor zaionaren ikuspegi badauka, eta bar, eta bar. Eta uste dugu, garapen komunitariorako gure iturri eta sustrai zahar horretan, ba egon daitekeela urik onena, noski berrituz eta egokituz eta bar, eta honetaz ez naiz luzatuko, baina bai ideia hori komunitatearen garapenerako auzolaneko kulturan daukagun altxor aberats hori ulerturik beti kultura gisa eta kosmobizio gisa eta ez praktika konkretu gisa. Bestela, hontaz izketan hasi eta jendea zentzea, baina lehen joaten zen jendea, ez dakit, baserritako lanetan laguntzera edo errepide bazterra garbitzera eta berritzera, eta orain beste modu batean egitea, ja, baina hori praktika konkretua da unean uneko egoeraren araberako antolakuntza sistemak. Baina kosmobizioa beste kontu bada, kultura beste kontu bada, ez da? Orduan horregatik auzolaneko kultura. Bueno, eta gogoeta hauetatik, guztietatik, baina ez gogoetatik, baizik eta gogoeta hauet dira, azken, ba, uste dut, 8 bat urtean edo Eusko Ikaskuntzan, ba, lurralde orekari lotutako lantaldeetan, proiektuetan, Josebak hainbat aipatu ditu, lantzen, proiektu konkretuen baitan lantzen eta ikasten eta eztabaidatzen joan garen ideiak, eta hauetatik guztietatik ba identifikatu izan dira ba Josebak aipatu dituen ba gaiak, ez da, despopulazioa, demografia, zaintza, komunitatearen garapena, balioa, garapen sozioekonomikoa, natura, legedia, gobernantza, landa garapen politikak, ekintzailetza, azpiegitura, komunikazioa eta bar eta bar eta bar. Eta nolabaiteko, ba bueno, badago herri txikien garapenaren, poliedrikotasunaren, ba adierazle izan daitezke, ezta? Ikuspegi hauek guztiak, gai ezberdinak, interdisziplinarrak, begirada ezberdinetatik, baina erdigunean balioak eta garapen komunitarioa jarrita etorkizuneko giltzarri moduan. Eta bi ikasketa eta bi konbikzio nagusitara iritsi ginen, eta bat da, ezinbestean, egungo garaiek eskatzen dute, herri txikien garapenera ere ezagutzaren sistema inkorporatzea. Edo beste modu batera esan da, ikerketa, berrikuntza, ezagutza, sakontzea, lantzea, erabiltzea herri txikien garapenerako. Eguneratuta eta behar hauei erantzuteko. Baliorik kendu gabe beste motatako ezagutzei, eta ezagutza ez dago, noski akademian bakarrik. Ezagutza asko herrietan bertan dago eta herrietako pertsonengan eta ohituretan eta kulturan dago. Baina ez, eta errespetu guztiz, eta Eusko Ikaskuntza ondo are gehiago, ikuspegi etnografiko batetik edo antropologiko batetik bakarrik begiratuta, hori ere beharrezkoa da, baina ezagutza berriak sartu behar dira, eta ez naiz teknologiko ez bakarrik ari, ez da. Ikuspegi berriak, baina ezagutza ardatza izan behar du honetan guztian. Hau ezin da, intuizioz edo egiten dakigun gauzak errepikatuz heldu honi. Alde materiala lantzea ari garenean, honek eskatzen du beste zerbait. Eta bigarren konbentzimentua da, saretu beharra eta saretzean elkarren beharra. Bai? Beraz, ezagutzaren mundua inkorporatu eta ezagutza sustatu, eta bestetik saretu. Zergatik saretu? Arrazoi ezberdinengatik, beti saretzea eta elkarren gandik ikastea eta elkarlanak aberazgarria delako, optimizatzen dituelako gauzak, eta bar, eta bar, eta hori ezinbestean. Baina, bi arrazoi nagusi ikusten ditugu. Batetik, ikusten dugulako, baita ere, Euskal Herria artikulatzeko eta ezurdura oso importante, natural eta egoki bat dela landa eremuaren da herri txikien inguruan Euskal Herrietako ingurune eta lurralde ezberdinetan ditugun herriak, komunitateak elkarrekin harremanetan jartzea. Eta hor daukagula aukera importante bat. Eta bigarrena da
herri txiki bakoitzak, gure buruaren eta gure tamainaren jabe izanik, dauzkagun baldintzak eta rekursoak mugatuak izateaz aparte, egungo egoerak eskatzen duen ezagutza maila, askotan, ez dela nahikoa bertako baliabideekin erantzuteko. Bai, frontoi bat egin behar balima dut, bertako baliabidea ez da nahikoa, baina aldundi batek edo gobernu batek edo mankomunitate batek agian rekursoa jarrita nahikoa da. Orain, komunitatea bizi berritzeko berrikuntza prozesu bat egin behar balima dut, hor ziurrenik ez da nahikoa bertan dagoenarekin. Eta berrikuntzari lotutako bestelako prozesu konplejoagoak artikulatzeko basaretze bat ezinbestekoa da. Eta berdin garapen kulturala, eta hizkuntzarena, eta sozioekonomikoa, eta trantsizioko sozialak, eta barrak egiteko. Beraz, bi konbentzimentu eta ikasketa nagusi, batetik ezagutza indartu eta ezagutzaren mundu erdigunera ekarri herri txikien garapenerako, eta bigarrena saretzearen ideia hori. Eta horrekin guztiarekin iristen gara herri txikien akademia deitu diogun proiektu ontara, eta proiektua, proiektu hasiera eta bukaera duen proiektu konkretu bat baino gehiago landmarko gisa ulertzen dugu. Nolabait, filosofia guztia edo hemen oso modu laburrean eta nahasian aipatu dituan gogoeta haue guztiak, ezagutza eta saretzea erdigunean jarririk, akademiaren kontzeptu hau Eusko Ikaskuntzak bultzatzen du, Euskal Herriko herri txikietako garapena ikuspen komunitario hortatik bultzatzeko. Eta hor, lau esparru, lanketarako lau esparru nagusi edo definituta dauzkagu, alde batetik egiturazko erronka deitzen diogunak, elementu soziodemografikoak, despopulazioa, populazioaren zahartzea, eta biztanleriaren fluxu berriak eta abar, elementu soziodemografikoa. Azpiegitura eta zerbitzuen elementua ere hor sartuko genuke, herri txikiaren garapenerako oinarrian egon diren horiez aparte, etxe bizitzak, frontoiak, elektrifikazioak, eskola dendak, baina baita ere, gaur egun bizitzeko, gaurko bizimoduetan gutxieneko izan daitezkeenak, ez da? Bestelako azpiegitura eta barrak. Eta nola ez, lana eta sektore ekonomikoak eta garapen ekonomiko hori guztia, baita sektore berrietan eta ekonomia berrian eta barrere, ez da? Beraz, horiek egiturazko erronkak deitu diogunak. Lanketarako esparru bat. Beste esparru bat, zehazki garapen komunitarioarena. Gauza da, ikuspegi osoan egotea garapen komunitarioa ideia, eta bestea da, berariaz garapen komunitarioa lantzeko lan esparru bat edukitzea akademia horrek, eta herri txikietan bizitzeko eta herri txikia bizirik egoteko ikuspegi komunitario hori lantzea. Bai, ikerketaren bitartez, proiektu berrien bitartez, eta bar. Hirugarren esparrua da, gobernantza eredu berriak, eta hor ere, auzolaneko kulturatik abiatuta eta auzolaneko antolakuntza organizazio sistemetatik abiatuta, eta Patxik alde egin du, momenturen batean, baina Patxik joaristia honen aditu, ez da, lur komunalak eta ondasun partekatua, komunak eta bar hor dagoen tradizio guztiari ere helduta, eta gaur egungo erronka demokratikoaren aurrean, herri txikietatik gobernantza sistemei dagokienez zer nolako ekarpenak egin daitezke, zer nolako esperimentazioak egin daitezke, ze eredu landu daitezke. Ez da hutsean hasten, hemen tradizio ezberdin oso interesgarriak daude, eta esperientzia oso emankorrak eta aberatsak daude, horiek berrituz gobernantzari dagokionez ere, bai herri txikien arteko elkarlanean, eta elkarkidetzan, baina baita demokraziaren beraren eredu ezberdina landu, segun daiteke esparru interesgarri bat lantzeko. Eta laugarrenik dago marko juridikoaren kontua baita, toki administrazioaren legeak, eta horrere abagune ezberdinak euda legea EAN nahiko berria dena, eta horren garapenak hainbat aukera ematen dituena, Nafarroan toki administrazioen legea baita ere, onartu zela duela urte batzuk eta horrek ere garapenerako aukera ematen duena, eta iparraldean ere elkargoaren eskutik eta egon daitezkeen aukeretan, eta marko juridikoak ere noski honetan zerikusia badu. Garapen komunitarioa erdigunean jartzeak ez du esan nahi marko juridikoak edo arlo materialak eta juridiko legalak ez dutenik zerikusirik ez da. Beraz, herri txikien akademia horrela esparru hauekin jaio da edo kontzebitu da, eta marko multidisziplinar hortatik irudikatzen dugu gune partekatu batzuk
ez akademia fisiko bat azpiegitura batekin nonbait dagoena, agian egunen batean, baizik eta akademiaren kontzeptu hortatik ezagutza saretzea, berrikuntza ikerketa bultzatuko dena esparru hobetan, beti ere herri txikien, Euskal Herriko herri txikien garapena eta etorkizuna sustatzeko egokituz, berrituz eta ikuspegi komunitarioa eta balio komunitarioak indartuz. Kontzeptura eta hainbat proiektutara iritsi gara, baina hemendik aurrera dena dago egiteko. Orduan, bueno, ba, hemendik deia, nola ez, ba, Eusko Ikaskuntzari eta Eusko Ikaskuntzako bazkide, kolaboratzaile eta barrei eta bestelako eragile guztiei, ba, bueno, ba, akademia hau eraikitzeko dago. Akademia honetan proiektua badago, ikuspegia badago, nolabait oinarria jarrita daude, baina orain errotzeko ba, goraka hasi egin behar du eta ekin egin behar diogu, eta hor, bueno, ba, eskuzabalik hartuko zaituztegu eta eskerronez gainera ba, denon beharra egongo delako. Eskerrik asko. Bukatutzat eman genezake beraz? Bai? Tartea daukagu, ez dakit inorrek galderarik egin nahiko balu, eta bestela hurrengo proiektuari domai inguruari helduko diogu. Bueno, listo. Eskerrik asko zuen ekarpenengatik, zinez interesgarria egia esan. Eta hurrengo